osagaiak esango dizkizuet. Arkume solomoa, estia, koñaka, eskaia, idiazabal gazta, keetua, eta baratxuri freskuak. Eta listo, presta zitzeko. Vale. Bale, nondik gana Bueno, zeko hasieran jarriko dugu, konfitatu ingo dugu baratxurik, freskok. Hori da, Así que hemen olio pixka jarriko dugu. Han olioa. Hori da. Ini? Hau asko, indarra asko ez eman. Horrekin nahiko, eta jarriko dugu, alde, hola. Ja. Hau gero aprotxatu dezakegu, beste gauzetako. Hori da. Horrena berdintxo ajuteko. Bai, hola. Vale. Beste bat? Torire bai. Bai, dana jarriko. Dana barrura. Bai, dana barrura. Hori. Hau finegoa da. Vale, hau fuera. Eta barrura, ez da? Garbi-garbila dabe, barrura, zuzenean. Hau fuera. Oso fine data. Vale, igualak. Bueno, hau, zuek etxiozu. Bai. Hola. Vale. Eta guain, arkumekin, egingo dena, solomoa. Normalki, solomo bakoitzek hiru razio atatzen. Bai. Adibidez, bat, bi eta hiru. Bi eta bola. Hemen Razio jarriko batekin dugu, erdikoa, zeren grasa gustatzen zainei. Bai. Orduan jarriko dugu, hemen dik, hola moztu. Bai. Eta uneaino. Hori da. Hau ja, ziko dugu. Enda biziko hau. Pixka kendu. Pixka garbitu ingo dugu, hain beste Pixka pixka behar dugu, hola. Bai. Hola, nahiko. Eta guain egingo duguna da, hemen hau guk restauranten egiten duguna da metxau. Metxaudek, ez dakit nola esan den euskeraz, metxadora batekin, ez? Gazta etirakarri, metxadoran sartu eta zulatu barrua eta gazta barrun utzi. Nik ulertzen dut, etxe guztietan ez da holako aparatuik, eta, bueno, orduan erabaki dut, hau irikitzea, zuentzako irrexago. Piskat irikita hola izan zuzenean zartu eta listo. Bai, Hori da. Hola. Jarriko dugu. Eta gero, hemen gazta. Idiazabal gazta. Idiazabal gazta. Hori da. Nola ez, ordizitik etorrita, ez da? Ordizitik etorrita. Bueno. Hau da, gazta, hau da pixkat... Ketua. Ketua. Hori da. Azalian nabarmentzen da. Ez da, oraingo gaztak ez dielen bezalako, pila batekin oso ilunek eta oso fuerte geratzen ziren. Guain die, kea ematen zaio, baina, bueno, ez hainbeste. Batzuk gustatzen zaio kea gabe, beste batzuk... Bai, baina, pixkat, finian. Hori da, orduan, moztuko dugu tira batzuk. Jarriko dugu. Hemen, hola. Vale. Oie sobran? Bat zimoztu da. Izugarezko gaztana. Bai, gaza. Bai, keretu puntua daka, baina fin-finia. Bueno, hemen gatza pixkat. Piper beltza. Arrebez da, jangoikoa. No moderno da, katxarro hau. Vale. Hola, jartzen dugula. Pixkat ez, asko ez. Gero kanpotik ere jarriko diogu. Bai. Gero, hemendik ere gatz pixkat. Hor jarri dezakegu ja olio txantxa bat. Bai, hemen gorritu ingo duzu, ezta? Bai. Eta ego labien bukatu. Hemen marka bingo dugu, eta hemendik sartarita eta guzti labea sartuko dugu. Hori da. Bueno, hemen gatza. Azte guzti alkarrekin ondo moldatu behar, ezta? Oso ondo. Oso ondo, hori da. Ili. Problema, hori da. Problema ite. Hori da. Problema zertako. Problema ite. Garki.
zure bezeroak ere gustora izango dira. Batzuk, oantxe bertan aztontan ezagutu zaitue. Eta berta, seguru jongo zaizkizuela bisita. Seguro, bai. Ordizira, hori da, Andramari kalian. Bueno. Oantxe ipiniko ditugu baitare argazkia, bai bere jangelakuak, oso jangela polita, ondala gutxi obra berritua, beti berritzen, hori da. Claro, konturatu ni lagarrengo generazioan, naizela etxe hortan. Datorren urtean 125 urte. Hori da. Berrior berritu behar, modernizatu behar. Komedoreko lurre. Bai. Claro, ni laugarrena naiz, orduan lau aldiz... Berrituta? Claro. Hori da. Baina nahi tokatu zitzaien, karpinterio etorri izan lurrea eta berritza eta nio porreta junintzen. Behar, deitu nahi, eta 3 lurre altxatu ditut, 4 kontainer bete. Bai. Claro, nire ama, nire amona eta guzti, beti gainetik jarri. Eta niri tokatzen dana altxau. Ondo, bestela, bezeroak tetxo joko duen ematia, hori da. Bueno, hau brillatu ingo dugu orduan, Bai. Hau teknika hau nahi bezute, hola, bueltak eman da, eta, bueno, nik hau egin dugu hola. Bai, ondo lotu, ez ibizteko zea gaztak. Hori da, lotu pixkat. Gazta barrun ematen dio, puntxue. Ona? Bai. Dik bukaeran jakin dut. Claro, guk ordizin ere pixkat obligazioa da, bai, pixkat barritutan, hori da. Baina ikusi zu, azkenengo egun arte hementxen goguekin utzi digu eta gaur iritsi da gazta. Bai. Hortxe. Barazkiak eta magina ditugu, azokan erositako barazkiak egin ditugu. Danetak egin dugu, Bai, danetik, bai, arraiare bai, eta... Eiza ez, eiza garaia ez talako, baina bere garaian eukiko duzu baitaren usoak eta egiten dituzu. Egiten dugu usok, galeperrak, eta gehiena hori. Usok, galeperrak eta eperrak. Hori, ondo. Bueno, hortika nola pasa. Hortik amarrez buelta eman. Gaurko honetan dituzu bezeroak ikusten eta baita ikasleak ere. Gogoratu, oan formal jatetxian dabil, baina bere ibilbidea izan zen eskolan ikasi eta gero irakasle. Bezala geratu nintzen 11 urte. Hori, 11 urte, irakasle. Bueno, hau nika pasatuko dugu, batuko ondo. Hori da. Pero bitarte honetan kontatu baita, hainbeste kontatu ditugu azte honetan, danak ez ditugu errepasatuko. Hainbeste historia da etxe hortek. Hori da. Baina baita ere bezeroak eskertzen ditu urtian behin gutxienez, eta azitzen da urtia eskaintzen, zergatik urtarrilaren lehenengo egunean opari bat egiten diozu. Barrian, mostra horien, ezta? Urtia azitzen duzu, bezeroai eskarrak emanez, hola jarraitzeko, ezta? Opari txiki batekin. Saltxitxa batekin. Hori da. Duela urte mordo batetik. Urte pila, nire amazun zagut hori, hauntza juntzan ere, eta hori ja beak bazekin zeba ebaziola, eta nire amonak eta hasizon, baina horko, hau ingo duna barkatu, Bai, kolori eman. Bai, indarrak ingema jozu. Bai. Hau ia badare, utziko dugu. Hone kolori eman. Eta hau emango dugu, kolorea markau eta labea sartuko dugu, 10... Ezakit, igual batzui gustatzen zaio barrutik pixka gordine egotea, bestek arkumea ondo ina, beste, ezakit. Eta hau, hain errez da egitea, eta ez dauke problema, igual solomillo bat eskatzen zuz komedionen, eta esatzen nola nahi dezu. Bai, apunto, gutxinda, eta hau igual. Hau berdin. Ba, orda nahi solomilloan gustatzen gutxina. Guk eukitzen dugu, hola markauta, eta preparauta laben sartzeko. Hori bai. Bera, markatuta, ondo. Ba, nire puntua normalmente izaten da, apunto baino gutxina. Nei aragien normalki gustatzen zait gutxina ere, baino arkumena igual ez zait gustatzen, eta aiza eta nola esate usok gutxina, ez dakizte, sangrante eta holako gauzak, gauz batzuk zait asko gustatzen. Vale. Honei, a ver ze punto ematen diozu. Hori azeituan hartu du koloria, Bai. Hone marka dengo edo. Orduan, saltxitxe batekin. Bai. Aurtengo, oan urtia, ontsen, martxu apila, horaxen gabiltza. Eta datorren urtean ikusi guzu, txogieneko bezeroanak, hilen batian,
urtarrila lehenengo egunien, Komida zarete. Así es que, ez da duzte problema ahí. Bueno, hau hola, eta ja... barura, ez da? Venga, labea. 180 gradu, a tope. Orduan pixka gehiago mago jot, Venga. Vale. Listo. Martxan. Vale, horri jarriko dugu bost 6 minutu hola, eta gero atea ingo dugu, eta gero presentatzeko nahi dugun bezala. Bien, hola... Ez kontatu dana. Ez. 6 minutu pasa, eta bukaera ikusiko zuen. Bueno, ataia zu... Arkumia ja, eta... Baina ez da bukatu handikan, Ez, baina pixkat jarriko diogu ez die. Kontuz, bero-berua dauta, Bai. A ver, jantxo hemen botako dugu. Jose Pinitxu ez dila eta ezkaia. Bai. Hori da. Eta bai izalakin pixka bihundu ino. Bihundu, hori da. Ya está. Bueno. Itxuron da, gazta pixka tertzen zaio, kostauan. Bai. Eta hola brillo pixka. Eta bain brillo pixka emango digula gainen. Hori da. Hori askotan gertatzen zau, juten gira jatetxita, eta ikusten dugu aragia, brilloekin ez da, brillo nola itente du brilloa, goitxien inda brilloik ez. Bira hemen, ez diakin. Gero, atatzeko momentu gero berriz beste tanda bat emango digu. Berriz barrua. Hola, xe. Hola. Beste 4 minutu? Beste 3-4 minutu eta ja enplatatzea. 3 minutu. Bueno, bai, hoia martxan egongo da, hoia... Martxan eta bukauta. Bai. Kolore harra badaka bainepen. Kolore harra dakala. Kolore politxe. Bueno, hemen beste brillo txo bat emango digula. Bai. Vale. Mira, ziztaio ja gazta ateatzen. Bai, hori da. Eta buen, dana jarriko zuri. Bai, zua, ipini. Hemen jarriko dizuta, ez hemen, eta goreizikin. Lokarri jakendu. A ber, ba. Gauzat, hau kenduket, porque da oso berua. Ez, baina hemen behar ditau, emorko zukua eta bera atea barrik. Ba, lasai. Bale. Bueno. Bale. Beak soltatu duen zea juk... Bale. Zukuakin. Irine pixkat. Hoi hasi jakintzen, bazu, bale. Vale, hola, nahiko. Vale, gofa. Sustoa. Sustoa ez, erreintzea. Ia. Trapuekin ikututare berua zean. Bueno, eta hemen bertan jarriko dugu. Koñaka pixat. Bai. Hola, txantxoa. Vale. Hemendik salda pixat. Bueno, hemen ja hau prest daukegu. Bai, uste lokarrianak kendu izkotela. Hoi kendu aldezu ja? Bale, oso ondo. Guain koladore bat. Ja, zuko hau pasatzeko. Hau guainik pela daukegu. Urea hemen. Eta ordun. Bueno, hau kolatzeko beste ontzi bat. Horix. Iragazi. Hori da. Eta hau gero hortik pasatuko dut eta hortik saltzeatu. Arki. Eta hau, orain, egin dezakegu. Nire eman dugu, hola xerratuta. Osoikan. O bestela, erditik zatituta eta hola jarrita. Nola nahi zu? Pintzazu zati txikitan. Hola, taka. Bai. Orduan. Bai, hori da. Hori da. Gazan zaborea barrun geratzen zaio. Bai, hori da. Baixen gaurko despedida bezala, teknikarie eta dantzako zati txiki bana, ezta? Hori da. Danak inbentzatu behar da. A ber, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, justo. Justo, hori da. Bueno, hau jarriko dugu hola. Guain platera. Hemen. Hori da. Hauxe. Zitxura hona dakan, Hola. Gau koloria, klaro. Bai, garbituko dut, bitartian. Hemen. Nola da hau. Bueno, hau erabili dezakegu hola kolatu gabe.
Bai. Hau gandit. Ez dela dago. Jarriko de purea pixiat. Hori da. Asko ez, hola. Purea pixiat. Hemendik. Gurina ez den gaina eta patatakin indakoa. Egindakoa. Lehenko ningen nuen hoi. Bai, gogoratzen naiz. Hemendik. Hauxi, hola. Hauxi, hemen hola. Eta nahiko. Hau fuera. Eta saltza. Bai. Kontuz beru dengo da. Zukue, bai. Hau pixkat moitu. Bere zukue. Bai. Ez dikin da guzikin, ze brillo dauken. Eta hau botako dugu, jarriko dugu plateran. Gainetikan. Hola pixka, hola jarri. Aldamenien beste pixkat. Bai, Bai. Fenomeno. Horrekin nahiko zergatik zukua oso potentea. Bai, oso reuzita eta, konzentrata. Eta, bueno, hemen dago ezpe, ja.